pertsona da parte hartzen du ingurumenean eta alderantziz ingurumenak parte hartzen du pertsonan barnen edai. Eta horrek sortzen du pertsona nolakoa ateratzen den eta abotsak lantzen dira ingurumenarekin. Maio Jenart eta Niko Etxart abeslari zuberotarrekin euskal musikak herrialdean izan duen ibilbideaz mintzatu gara. Elkartasun gauza batzen kantua. Elkarkin bizitzeko harreman lantzen zuten hori kantuaren bidez. Eta hori da aldatzen ari dena euskal. Mirakulu bat duk nula, uano, gehien bat txiberuan, gehien bat txiberuan, nula, kapable giren kantu gura igaranetik berriz herriai aurkezteko eta kostaldia beti da azken modak dik irabazten, azken modak. Zera, kostaldeko eskola katagitza ere, da pixka bat eta Los Cincos Bilbaínos edo halako giro, karta postaleko giro bat. Aldiz, nik usteat, uano, bai Siberuan eta bai Biarnoan eta Baxe Nafarroan, kantuak badik oraino, badik bere zentzu nola eran, erreligiozua, mistikoa, Siberotar kantuaren tako, baduk publiko bat eta Elizondon, baduk publiko bat, Iruñan, bade publiko bat Bizkaian, ni hani bilite beniz kantatzen Rusu. Entako, Siberoko kantua ez duk bakarri Siberotarena, duk Euskaldun guziena. Globalizazio eta hori kontra egiteko, merezi arma bat bezala ere jotzen aldugula. Siberoko identitate hau nola txikiko dugu? Ni hori dut galdera zakit. Lehenik eskualatik, eskualatik, eskolatik, eta egia da, azken urte horietan, gue kezka handiena duk eta nola gazte guti, eta gazte horietan eskola dun guti. Eben kantagintza gaizki bada, eben, Siberuan, eran ahidik ere ekonomia ere gaizki dela. Eta jendeak gaizki dela. Eta erretetako jenteen toki bat amurroak, jentea hilzerat tortzen den leku lasai bat eta eder bat dela, guk ez diagu jala ikusi nahi. Nik horregatik ere, jarrakitzen jaten ahaltxipiekin, beti kantu berriek sortzen, beti proiektuekin.